Gelditu, guda! Amalurra zaindu behar dugu. Landareak ureztatzen agertzen garen irudian adierazi nahi dugu landare barik ezin garela bizi, oxigenoa ematen digulako. Etxe jaunak iesi argi-argitan adarraren deia talamien kantuak debekatuta nafar. Argazkiak ateratzen gauden irudian esan nahi dugu gure amalurra oso polita eta ederra dela. Esaiozu euriari berriz ez jausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Na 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 Berziklapena egiten gaudenean, azaldu nahi dugu, berziklatu egin behar dela izaki bilzinei eta izakiak sartuta lagundu ahal dugula berziklatzen eta berrerabiltzen. Oh, it's so amazing! I like very much this place. Wow! Oh. Hello people, hemen daukagu Bermeoko parketariko politena. Hemendik Bermeoko portua eta izara ikusi ahal dira. Turistak Bermeora datoz Bermeoko amalurraren paisaia eta landare politak ikustera. Aupa Malurra, kartelarekin gauden azken irudian erakutsi nahi dugu naturako koloreekin margotuta gu amalurraren lagunak garela.